Herrigintza zutoinez zutoin lantzen da. Ez da eskubakar batetik sortzen, askoren artean baizik. Planoak marraztuz, zimenduak jarriz, irudimenez eta egon narriz, ametsen letra larriz. Eskurik esku dabilelako dago herrigintza gure esku. Banakako lana da ordea, forma eta zehaztasuna ematen diguna. Eguneroko ekarpenak egitura bihurtzen gaitu. Denon artean eusten diogu zutik eraikinari. Ezinbestekoak dira norbanako ekintzak. Komunitatea osatzeko hautetsontziak behar dira, bai, baina ez hori bakarrik. Behar da auzolana. Behar dira gizakateak. Batzen gaituzten olatuak, berdinketa zaporea duten elkartasunezko garaipenak, eta ikurrak. Sentsibilitate askotako eragile eta ordezkariok txantxaz-txantxa osatu dugu euskal komunitatea. Nik, zuk, zuek, guk. Herritu ekimena horren erakusgarri. Euskal Herria komunitatean hitza delako, egunero eraiki eta berritzen dena, burujabetzaren bidean etorkizunari begiratzen diona. Ororen gainetik herritu ekintza bat da. Gure kultura zaindu eta suspertzeko, gure erabakitzeguneak blindatu eta sendotzeko, eta herritar guztien eskubideak bermatu eta zabaltzeko. Ekintza bat euskal herritarrok batzen gaituzten eta gure komunitatea ezagun egiten duten ikurrak zabaltzeko. Ekintza bat nork bere burua euskal herritar moduan ager dezan. Bat egiteko prest?